70.000 lagun seinaleari adi sarrera eskuratu nahian, sarrerak baina 8.000 izan da, 70.000-ken 8.000, ene bada, zenbat kontzertu gehiago egin beharroko ote ditu Ferminak abendu bukaeran, edota haterrak izateko arriskuan ez ote da izango, tira. Gaurkoan ez dira ez lerroburu nagusiak sare sozialetan behintzat A21-eko albisteak, baizik eta urteren amaieran Bilbon izango den hitzordu garrantzitsu horri begira nork izango ote duen sarrera eta nork ez. Beti ere ez dugu ahaztuko zentsura guztien aurrean, tinko 4 hamarkadatako ibilbidea goraipatzeko hitzordu horretan.